Gaur Jado TVn zientzia eta teknologiari buruzko lehen saioa aurkeztuko dizuegu. Jado STEAM. Divulgazio zientifikoak eta teknologikoak bere biziko garrantzia dute, eta eskolan arlo hauetan egiten duguna erakustea garrantzitsua iruditzen zaigu. Zientziako lehen saio honetan, DBH-ko 3. mailako biologia klase batean egiten dugun txerri bihotz baten disekzioa ikusiko dugu. DBH-ko 3. mailako ikasleok biologia ikasgaian landu dugu zirkulazio aparatuaren gaia, eta kontzeptuak hobeto ulertzeko eta ikasteko txerri baten bihotza disekzionatu dugu. Hasteko argitu behar dugu txerri bihotzaren tamaina eta gurearena oso antzekoak direla. Animalia honen bihotzak gizakionak bezala 4 barrunbe, 2 aurikula eta 2 ventrikulu ditu. Zelakoa den bihotza ikusteak bere biziko garrantzia du, bere funtzionamendua askoz hobeto ezagutu ahal izateko. Esate baterako, bihotza ebakita bi odolodi ere ikus ditzakegu, biriketako arteria eta aorta. Ikusi dugunez, zirkulazio aparatuaren praktika honi esker, bihotzaren atalak eta bere funtzionamendua hobetu ezagun ahal izan ditugu. Eskerrik asko Jado TVko saio hau ikusteagatik, eta hurrengora arte.